mugikorra ematen arduratako bat, askotan gazteekin eta izaten dela. Zerbait gertatzen bazaio, nire gana nora jo, ni erosketak egiten hau, edo lanen hau, edo orduan mugikorra ematen diot niri deitzeko. Eta horrek nahi gendun pixka bat aipatu, beste kanpaina bat dau, beste herritan oso ondo funtzionatu dona, eta da kanpainaren izena da guria erabili zeinke. Lehen komentatu duna pixkat ez da gure ardura bakarri, herriare bertan hortan parte hartzeko, eta da, merkatari desberdinek laguntza bat ematea, bai? Orduan, aurra edo gaztiak ez badaka mugikorrek eta zelan kontaktuan jarri gurasoekin, edo dei garrantzitsua ez? Dei larri baldi bat badaka, da gozat biharrezkoa da danian, bertara sartu eta eskatu mesedez ia legalen telefonua deitzeko ama itxari edo da nadalakoa. Eta prepara duguna da ja bai pegatina, eta azkenean gero bai olako zerrendatxo bat apuntatzeko, Mikel etorri da eta Mari deitzu da, azkenean, gaztiak ikusteko bai hau ez dela telefonua, eskatu aldot telefonua nahi dutenian, bezik, eta goztara lagarri badakat, badakin nora jo. Eta deia gainera ez dago itxen erabe edo umeak, dendariak egiten du. Umeak telefonoa ematen dio eta dendaria jartzen da nagusiarekin, helduarekin kontaktuan. Oso positiboa izan da, ez da egon inorako erabilela txarrik edo kejarik edo zentzu horretan jentiak oso kontziente izan da eta arduratsu izan da, ez noiz deitxu eta noiz ez deitxu eta noiz hartu den da batera eskatzeko mesedez deitzeko nire etxera eta zerbait behar dautelako. Orduan, bada azkenian aukera bat, gurasuak bebai, seguru hau sentitzeko eta umieri ez emateko iguala ingoiz mugikor bat edo esmorgotxo bat eta bide batez, herri guztia konstiente bihurtu eta helburua guztiona izan dixela, ez? Gure aurretan erabek babestua sentitzea, ez? Beraiek eukitzea libertade hori ni kale nau, nire ama ez dakindun daun, edo, eta ikusten bali maez pegatone hori, amari deitu behar dio, ze hau gertatu zait, gintza galdu ditut, eta... Erramintxak eman, ez da? Hori da. Zara baten horrean, heldutzen joateko.